Jabetuko zineten, ekitaldirako ongietorria simbolismoz beteta egon dela. Izan ere, helduenak hasi dira jotzen, eta Ibarreko txikienek jo dute, kasu honetan unaik, ezta? Modu honetan, belaunaldiz belaunaldiko txalaparta jotzearen transmisioa islatu nahi izan da, eta baita, erreleboa ere. Txalaparta hau denen eskura, utziko dugula esan, makilaz jotzen den bakoitzean, arnaz berria ardezan. Zer izkutatzen nuen, ez didanean ikusten uste. Eta inaugurazioa aitzaki osoa proposa iruditzen zaigu, txalapartarekin lotutako hainbat familia kontuan hartzeko gaurkoan. Alde batetik, euren baserrietan txalaparta bizirik mantendu zuten 3 familiak omendu nahi ditugu. Oikoetxea, Zuaznabar eta Zabalegi familiak ari gara gogoratzen. Zer izkutatzen nuen, ez didanean